Kaixo lagunok, gaur dantza bat prestatu dizuegu. Amets bat dantza egingo dizuegu, baina lehenengo Alaitz eta Maiderren informazio pixka bat emango dizuegu, espero dugu gustatzea. Alaitz eta Maider Oiartzungo euskal musika taldean izan zen. Alaitz trikitixa jotzen zuen eta Maider panderoa. Plazatik plaza ibiltzen ziren atsedenik gabe eta bere abesti ezagunenak txanpon bat truke eta amets bat dira. Etxean ere dantzatu dezakezue.